Nik hori esanduko zuen Olentzero. Herrialde gehienetan ospatzen di Gabonak, da beti urte berrize iragartzen etortzen jaken pertsona mutikoren bat. Adibidez, Papa Noel, Santa Claus, hiru erregeak da San Nicolás, ezagunen artean. Pertsona hauek, umentzako pariz jositz etortzen di, eure baitiz pozgaixen hartzen da benak. Euskaldunok baukok eure Gabon inguruko pertsonaie, Olentzero. Olentzeroren historia. Toki desberdinetan izen desberdinez deitu izen da. Olentzero, Olentzaro, Orentzaro eta Onentzaro. Beste batzun artin Olentzero izena nagusitu dena. Olentzero itzentzutean urte garai bat ertazen jaku burure, Gabonak beren inguruan hain zuzenen. Olentzero jatorri zuaz dauko erlazio zuzena. Eta zua eta erratzearekin. Ingurutik etorri da zenbait interpretazio eta ohitura. Adibidez, ikaskin modun errepresentatzen hasti, tximinizatik bera jaizti edo pipa erretzen agertzi. Hiru kasutan aietako garrantzitsuena zuen. Zenbait herri euskaldunek pertsona gisa errepresentatzen dabe. Sasoi hau eta pertsonaia honek gauin egiten dau bere etorrera, Olentzeroa. Gure Olentzero artzainera zenbait tokitan, nekazari beste batzutan, ikaskine beste batzun ustetan. Azken gentzila dela esaten dabe batzuk, Kriston jaiota zabaltzen etorri ze, 376 begi dago zela esan izen da. Zer ohitura dago bere inguruan? Zenbait herritan lasto eta trapuzeindako figura baten bidez errepresentatzen dabe. Eta gauin lepunantu eta etxe joaten dizolde zeitxera. Tximiniz ondun behartzen da zenbait okitan bere irudize. Txapela burun da pipa eskundakoela. Badau baitxe ere oso eratu egon den beste ohitura bat. Olentzero enborrena, alegia. Enbor baten bitartez ere errepresentatu dau herriek Olentzero. Gabon gabin, Euskal Herriko etxe askotan enbor handi bat jartzen zenzutan. Olentzero zubila hain zuzen be. Hori izanik erretzen zena. 60. hamarkadatik aurrera, euskaldunei oparitzek ekartzen etorri den pertsonaia daukagu Olentzero. Era guztietan geure simbolo bihurtu jaku Olentzero eta geure gaur egungo gizartera egokitu dau. Herri guztiek egiten daben bezala. Hon esaera zahar batzuk. Bat, abendua jaiutz eta gau utz. 2. Urte zaharra bukatzean, saguzarra burdutzian. 3. Sua Gabonetan txapan eta San Juanetan plazan. 4. Eguerrietan eguzkia, Paskoetan elurra. 5. Eguarri ondorengo lehenbiziko 6 egunak nolako hurrengo urteko lehenbiziko 6 hilabeteak alako. 6. Eguberri argi lastotzu ogi. 7. Eguberri argitzu ogia gero lastotzu. 8. Eguberri harimak ere berri. Olentzeroren etorrera amoretora. Abenduak 24 ospatzen gaua motone Olentzero. Arratzaldeko 7:00 hasten da hainbeste itxarogan ospakizunen. Olentzeron zain gaudela, txistorra eta edariz eraztatzeko aukeri izaten gau. Urtero jende berdina arduratzen da txistorra itxiaz da giru musikiaz abentziaz. Umik, irrikaz egoten dizaz udaletxeko eskiarretan Olentzeron argizen noiz ikusiko zain. Gaueko 8 ingurun plazako argi guztizek itzaltzearekin batera Olentzero plazara heltzen da. Ume guztizek lerrun jartzen diz Olentzerori musu emateko. Olentzero azubitxan patroren etorten da, pipa eskuan egurrebak itzen. Ume guztizek musu eman ostin beste urte bat agur esaten digu eta meldirantz abiatzen da.
Batzuk atzetik jarraitzen diote kanpasantu partera arte. Ez dakit. Astuk zelan dugu izena? Astuk zelan dugu izena? Ez dakit. Pagizuela, zer ditu. Zein zauzu, irudun da ez zenbaki bat zauzu, zer ditu? 376. Zer? Begi. Gozela entero? Esaten da. Jasan begi. Begizek. Begitzeko. Para sis, ¿cuánto pesas? Yo sé. Zer digo.